Iruñeko Anaitasuna kiroldegia. 2017ko abenduaren 2. Aitor Sarriegi kartzelako ariketan bakarka. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 2 begi ikusi ditut. 2 begi erne ikusi ditut horma baten atzekaldean zirrikitu batetik beste aldean gertatzen ari denari so. Bizitzaren kontaketa linealean, zirrikitua kokatu daiteke gurasoek harrapa ez zaitzaten gordelekutzat hartutako egongelako kortinen atzean, edo sukaldeko mailaren azpian, edo beranduago maitaleren baten armairuan, edo laneko nagusiak ikusi ez zaitzan presaz hautatutako tabernako komunean. Ezkutalekuak irudimeraren pizgarri izan daitezke, eta bertan imagina dezakezu adibidez, prekarietatera kondenatzen zaituenari gintonik bat izotz eta guzti botatzen diozula. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 2 begi ikusi ditut. 2 begi erne ikusi ditut horma baten atzekaldean zirrikitu batetik beste aldean gertatzen ari denari so. Bizitza ezkutaketa jolas erraldoi bat da. Askotan, ezkutatu nahi dugun hori bilakatzen da agerikoen, eta batzuetan, ez dago hain argi nor karrapatzen duen nor. Zuei agian bai baina, neri ez dit egin grazi, aitzaki hobeak jartzen, beharko nuke ikasi. Ez dakit egoera hau, ia nola iragazi, gauza honik ezin baitut, honetatik irabazi, ta aitzakiak pentsatzen, ere nazkatu naiz kasi. Begiratu dit ta zuzen, Aitor ze ariote aizi, gintonika bota diot bere izotz eta guzi. Ordaintzen duenerako ez du besterik merezi, ordaintzen duenerako ez du besterik merezi. Kaixo, 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna norden jakiteko bekeko final handia besterik ez da falta. Igandean jakin zen Iruñean, bekeko saioan nor izango diren Ametsar Zailuzekin batera kantuan. Honakoak dira puntuazioaren araberako ordenean esan da. Maiale Lujanbio, Aitor Mendiluze, Igor Elortza, Sustrai Kolina, Aitor Sarriegi, Beñat Gaztelumendi eta Unai Agirre. Azken horrek Iruñeko saioan lortu zuen bekerako txartela, eta saio hartan irabazle Aitor Sarriegi izan zen. Eixo, miren, Opaiana. Zer moduz Iruñeko saioa? Ona, niri gustatu zitzaidan, emozio handikoa izan zen, tentsioa egon zen, bukaeran, bekeko sailkatuak zein izango ziren jakiteko. Oroar saio ona iruditu zitzaidan niri, eta pena pixka miren amurizagatik, dola zitzaiolako hasieran, eta... Bai, eta gero horrek baldintzatu egin zuen saioa, ez? Ibili zen agertokean gora, behera, erietxetik bueltara egin omen zuen, bueno, sorte txarra. Hala ere, maila eman zuen. Bai, eta nabarmentzekoa da, nola utzi zion saioari egoera hartan, eta ze bertso bota zituen, hala egon da. Adibidez, Zortziko txikian egin zuen lana, gustatu zitzaidan niri. Magoa zen bera, eta Aitor Mendiluze trikimailuak bistaratzen zituen ikuslea. Ikusiko dugu. Magoaren bizitza erraza balitza, errazago entzungo nuke zure hitza, albotik auta ura mintza eta mintza, desagerrarazteko eskatzen zabiltza, desagerrarazteko eskatzen zabiltza. Kejatu egiten naiz txarra zeralako, naiz hainbat trikimailu izan aukerako,
desagerrarazi nahi saia zaite bapo. Hori ere etzaizu ondo aterako, hori ere etzaizu ondo aterako. Puntukako saioan, ikusi egin genituen Agirre eta Mendiluze, arbola batetik zintzilik, parapentearekin han kateatuta, saio polita izan zen. Bai, bizia izan zen. Nire ariketa horretan hirura gustatu zitzaizkidan egia zen, baina banda arrentzekotan hori. Saltoa egiteko gaurretzen eguna, bistan da nahiko gaizki atera zaiguna. 2 metrotatik egin beharko da urruna, baina ez dut eramango olako laguna. Parapente eskaxa zeu handiegia, zure txikiletzera hori da egia. Ta abiatzerako jausigera ia, parapente batentzat pixu gehiagia. Arbola hau ere dago gaur justuan, eroriko zaigulan ere apustuan. Aitor ikusten zaitu tximuan moduan, begira ze dardara daukadan eskuan. Adarra okertu da ia goitik bera, zurenekin batera bera joango zera. Nun bukatuko degun badakit sobera, ba erantzun ezazu zer horren galdera. Nun erori geran nik ez dakit oraindik, ba etzazu pentsatu neuk badakidanik. Bera begiratzeak bildurra ematen dit, dena urrutiegi ikusten da hemendik. Zeinek agintzen zidan zen necesidade, neroni ere nago galderakin grabe. Oraindik txalbatzeko aukeran alare, lasaitu zaite Aitor bizirikan gaude. Asko txarragoare izan zitekenta, bai baina irtetzea ez nuen errenta. Aterazuk mobila ba ez pare zer gerta, ez dakit bateria dagoen beteta. Unai onar dezagun gureak egindu, ola ibiliko gera ai Aitor berdingu. Ai inoiz konbentzitu izan espanindu, hemendik joango gera azkarra legindu. Hamarreko txikian ere ondo aritu zen Agirre. Kasu hontan, Aitor Zearrigirekin zen, gai serioa ipini zioten, anoresia pasatu zuten eta elkartu ziren supermerkatu batean erosketa egiten. Gai serioa izanagatik humorez kantatu daitekela erakutsi zuten, baina frivolizatu gabe. Gustatu zitzaidan niri ariketa hori. Urte haiek ez ziran pasatu ainalai, zulotik ertetzeko bilok ez ginen gai, baina indartu ginen Aitor eta Unai, begiratu txean konturatu naiz ai,
Ni ondo sendatu naiz, baina zu ere bai. Ni ondo sendatu naiz, baina zu ere bai. Estimatuta dago, mile esker laguna, nik ere ahaztu nahi dut, hain garai iluna, ta orain sentitzen dut, nik askatasuna, begiratu karroan orain daukaguna, lehen urte osoan jango ez genduna. Lehen urte osoan jango ez genduna. Eta kartzelakoaz, zer esango dugu Miren? Kartzelakoan, saioko une gorenetako bat izan zen Aitor Zaharriegi nagusiari jintonika botazionean, nik eskertu nuen, seire gelduleko ezberdinetatik hartu zuten gaia, tono ezberdinak egon ziren, eta Aitor Zaharriegirekin parra egin genuen, eta Alaia Martin ere uste dut iritsi zela publikoaren gana. Ezkutatu egin zara ikusi ez zaitzaten. Mikeli belarritatik nola egin diodan tira, eskolatik bota naute, behartutakoa pira, etxera sartu naiz eta sukaldearen erdira, helduta ahots ozen bat, ona iristen ari da, ama eta aita dira, ta beraz alternatiba, ezkutatzea soilik dut, sentidezaten gupida. Gorde naiz, gorde naiean, nire begien distira. Maiazpian nago eta karraxikari dira. Maiazpian nago eta karraxikari dira. Oiuak dira aspaldi, etxeko soinuen parte, zer zenbiltzan tabernetan, zeure etxetik aparte, ez dago aski sosegu, ez daukagu aski bake, eta mai azpi hau daukat, beltzaren eskaparate, kolpe bat entzun dut eta gero berriro atake, egin du aitak amatxo, lurrean birrindu arte, naiz aurrei esaten zaien, isilikan egon zaite,
Aspaldi uste dut aitak ez duela ama maite. Aspaldi uste dut aitak ez duela ama maite. Mai azpi estu hau utzi, dut azkenean zesala, bihurtu da azkenean gerragune printzipala, dardarka altxatu gara, ni eta gero itzala, badakit ta aspaldian gertu xamar gabiltzala, ama ezkutatu eginda aspaldian ni bezala. Begien urdin aretan soilik baitauka kresala, baina oraintxe egingo dut nire agerpen kolosala, ta ausardiarik badu ni akabatu nazala, ta ausardiarik badu ni akabatu nazala. Agurrak ere ez ditugu askotan jartzen, Miren, baina Oihan Aiguaranek behin eta berriz entzuteko horietako bat bota zuen. Euskararen egunaren bezperan, Benito Lertxundiren itzaltzuko bardoa bestiaren doinuan, ederra izan zen. Mendez mende Espainetik Espainera, pasa den horren lekuko, hemen guztio gera, hizkuntza basa, debekatu zeten ziguten arnasa, baina hau da gure borroka eta gure jolasa, hor gaurko plaza, irautea ez da dena, ospazagun garena, euskara garagu, ta kantuz dakargu, etzedin kondaira hartan galdu. Bardoen lekua, bertsoak lertua, festa hau da gure mendekua. Irautea ez da dena, ospazagun garena. Bekeko finala besterik ez da falta aurtengo txapelduna nor izango den jakiteko. Guk datorren asteko saioan errepasatuko ditugu final handiko xehetasun guztiak. Bitartean ondo segi. Beti nahi izan dut azke bizitzea, nire egalak zabaldu. Benetan ja ibilbide batekin bertsolari jentzat, txapelketak akaso ez dugu hainbeste marketan hurrengo 4 urtietako plazetako ibilbidie, baina bai egize da pertsonalki
naiz eta gero txapelketako saioan emaitzarik ez ikusi, benetan egin baduzu lan bat txapelketie prestetako zu nahi dozu zen gauzak lortzeko, hurrengo urtietan igerten dela, ez da, azkenien lanketa horrek, zuk urte betien egiten dozu zenak, hor gelditzen di, ez, eta landu dozun dana, zugaz daroa zu hortik aurrera ingo dozu zen plazetan edo saioetan. Ni txapelketan gelditu nintzen kanpoan, penia hartu neban, ze danon joaten gara txapelketara zeuzetarako, ez kanpoan gelditzeko. Eta pena hundiz hartu neuen, baina pena horrek irauzten, umieri esaten jakien moduen, lo batein arte. Hurrengo goizien beste modu batera ikusten eban dana. Eta arrezkero ikusi dut txapelketan maila hundize dauela, broma gitzi egon direla, esan gurot, jentie benetan prepareute joan dela, eta guzteuiat ikusi dut dana, guzteuiat jentiek lanketeroan deuen, gai aldetik, ikuspegi aldetik, posizionamentu aldetik, eta batez be ikusten dut dana da, lehen gure lurraldetako txapelketetan txiripak balizo da bela, ez dakizelan esan ez. Ez tozu prepareu bierko zeunken moduen, baina egunon batek balizo izen deutzu. Nik uste Euskal Herrikoan ja gauza horrek ez da bela balizo eta bertsolari batzuk esaten abenak ez, aprobi egiten bainoen ator, graziz egiten bainoen ator, ez dakiz erreiten bainoen ator, baiat oso zinezgarriz egiten, zen mailiek beste gauze bat esaten dugu. Eguneroko gai horrek, oso normalak iruditzea jakusen gai horrek, sartunde elementu desberdin bat, beste gauza bat bihurtzen die, ez? Eta nik uste dut hor, bai egon dela ambiguedade bat, eta hori ez da txarra. Hori ez da txarra, ze horrek aukera bat emoten dutzo bertzolarizeri, gure badeu garbitzen egoteko edo ez dakizetan egoteko, eta gure badeu bizitzaz eta eriotzaz pentsetako. Hor bertzolarizen eskuetan gelditzen da bat edo bestien aukera. Orduen, bi aukera oso desberdin dire, eta bizek dauz gaizeri lotute, baina oso leku eta bi apuntu diferentietan ipintzen zaitue. Orduen, nik uste dut gaizek eukida bela ambiguedade hori. Zabaltasun horretan, egiz da, batzutan ezaleike bertzolarizeken bidabela diskurso bat, eta igual ez da den bier. Esan dut lehen, azkenien bertzotan eke oso gauze basikoa da, oso simplie da. Gai bedekozu, 5 segundo dekozuz, eta rimeute bota bihordozu okurritzen jatzune. Nahiko landa, ez? Diskurso batekin hasi barik. Baina ez daigun esan, gaizek ez da bela emon, diskursorako, filosofiarako, egazeteko, ze emon dabe. Beste gauze bada batzutan, bertzolariz ikasten gara, egaz, eta txartu egiten dugu. Bertzolaritza, zuta begintza, kasetaritza, alde batetik lotute dauz, ze zuk bertzotan feedbacka nahi dozu, publikoagaz konekteu nahi dozu, publikoari zeo zer komuniketan zabiz eta kasetaritzan bebai ez. Eta ja, zuta begintzan sartze zarenien, zuk astero, egunero edo toketan jatzunero plazaratzen dozune zure eretzize da ez. Munduen gertatzen diren gauzak, zure inguruen gertatzen diren gauzak, zure arabera ez. Eta bertzotan, zorizionez edo zoritzarrez zuzara bertzotan egiten duena, eta naiz eta zuri gai bet jarri rol bat ekiz, zuk aukeratzen dozu gai horri nundik heldu, edo rol bat hartzen dozunien rol horreri zehaztasun emon, ez? Zure asko dauz zure eskuetan, dana ez, ze bapatien da, eta bapatien egiten dugu aldugune, baina gauza asko zure eskuetan dauz, eta artikulu gintzan ben ikuste dut baietz. Horregatik ikuste dut garrantzitzu edala, esango dozun hori seguru eukiti, ez dut esan nahi errezoi edeko zule seguru eukiti, baina zuk publikeko dozun hori, kanteuko dozun hori defenditzeko gai izeti, edo noren eurrien, eztabaidatuko dutzun edo noren eurrien, eta bestela, hobeto dala gorde, ez? Zalantza askoak diren gauzak, zuk behargi esteko zuzenak, batzutan hobeto da gorde eta etorriko da argitaratzeko momentu. Nik uste dut guri galdetzen jakunien bizileike bertzolaritzatik bakarrik, edo bizileike literaturatik bakarrik, edo bizileike ez dakizetatik bakarrik, nik uste dut herri honek enbiko leukela refleksio batez.
zer nahi dugu eta nortzuk nahi dugu herri hau eraikitzeko. Benetan nahi dugu guk euskarazko egunkari bat goizero, eta benetan pentsetan dugu beti egon bidabela prekariz eta egunkari horretan lan ingo daben kasetarizek, nik uste galdera guk erreboteu behar deutzegule herri honi, ez? Eta zertara dediketien nahi dugu jentie. Eta nik ez dut izenik esango, baina nik ikusten dut bertzotan egon direla eta dauzela. Eta idazliek egongo dire, baina bueno, nik ezagutzen duten gremizioa holan deitu albaiako bertzoena da. Eta kasetaritzaren ezagutu dut urte askotan. Eta nik ezagutzen dut ez kasetari batzuk eta bertsolari batzuk, herri honi aporteu deutzienak, edozein alderdi politikok 50 urtetan, baino gehiago euren bizitzako momentu klabe batzutan, ez? Eta pertsona horrek, kondeneta dauz prekariedade absolutuan bizitzera. Nini galdetu aliat, bertsolaritzatik bizileike? Ba, erantzune simplia da, ni gaur egun dekotezene plazetatik eta ez. Baina, bueno, nintzen baita bertsolaritzatik ez bizitzie, ez da grabie, baina beste pertsona batzuk bertsolaritza utzetik ez bizitie, ba, nintzat oso grabie da. Oso grabie da, ze emonali izango leukie askoz gehiago herri honentzat, eta emoten dabe askoz gitxia. Orduen, nik galdera hori, mila bider erantzun dugun galdera hori, errebote egingo neuke, eta esango neuke, aber, Euskal Herria, Euskaldunak, benetan nahi dozu euskarazko egunkari bat, benetan nahi dozu bertsolaritza, benetan nahi dozu bertsolarizek diskurtso filosofiko, ideologiko bat eukitie, benetan nahi dozue goi mailako literatura, benetan nahi dozue esaten dozuen dana, ba guazen pilak ipintzen eta guazen gauzari euren balizioa emoten. Nire egalak galtzeaz baizik, zure zaretan berriz erortzeko. Jo, motel, aze tentsio azkenengo finalerdian. Odoletan eta guzti bukatu zien. Eta Jo Maia Zarra berriroren finaletik kanpo. Laizterrek berriz dokumentala grabatzen. Emate bertso adituak inazen bezala, ja, Bueno, zerbait ikasten ari gaitu genaren seinale. Ikasi. Bain demostratu berko jasoari. Bueno, prest? Bai, puntu kasiko zazte. Eta gaia izangoa, aurtengo, txapelketa nagusia. Orokorrien. Bai? Eta erakusta maia zue, kapazak zaztela, bertso bat ondo butatzeko, puntu bat ondo butatzeko kasu honetan, sari bana izango ez du bakoitzak. Sari bana? Sari bana. Venga, ni bai. Bega, hasi. Finala datorreta gu gaude urduri. Utziko aldigute ara sartzen guri. Izango alda sarrera, txiki bat edo bi. Azkenian sartuko garela dirudi. Una. Egainak bai asmatu, aze final zarra. Eta emakumea ere da bakarra. Gainera 8tik 5 da Gipuzkoarra. Itz baten esateko klasiko xamarra. Bueno. Hazen nivela. Saria nahi? Bai. Zer esperes. Bueno, finala jongo haitu. Eben, bertsolari txapelketa nagusia 97koa. Eta Gipuzkoako bertsolari txapelketa 95koa. Bai? Hala, disfrutatu. Hau. Nun sartze hau? Sartu etzakiat, baina atera hauek Iñaki Muruan ganbaratik aterako ituen.